Larunbatean, Tolosa Klub Futboleko neskak etxean lehiatu ziren Zarauztarren aurka. Lehenengo zatian, Zarauztarrak izan ziren jokoa eraman zutenak eta huts eta bi gailendu ziren markagailuan. Bigarren zatian ordea, Tolosako neskek markagailuari itzuli bat eman zioten. Izaro Goenaga eta Amar Luzuriagak sarturiko golei esker biko berdinketa lortu zuten. Ondoren, erremate batean Zarauztar batek bere atean sarturiko gol baten ondorioz, Tolosan geratu zen garepena, 3 eta 2 azken markagailuarekin. Hurrengo partidua larunbatean jokatuko dute Barakaldon arratsaldeko 6etan.